formazio saiotxo honetan azalduko dizuet, jatorri atzerritarreko ikasleen eta autismo espektroan dauden ikasleen ezaugarriak, beharrak, gaitasunak, praktika onak, eta eskolarekin elkarlanean aritzen diren, eta aritu daitezkeen, elkarten referentzia batzuk ere emango dizkizuet. Lehenbizi, autismo espektroan dauden ikasleekin ingo dut lanketa, eta ondoren atzerriko jatorria duten ikasleekin. Hasteko, zer da, zer ez da, eta ze inzidentzia du, pixkat, zentratzeko gaia. Zer da, autismo espektroaren nahasmendu deitzen dan horri, neurogarapenaren baldintza bada, nerviosistemaren konfigurazio hori eta garunaren funtzionamenduari eragiten diona. Idea orokor gisa, bi eragin eremu nagusi ditu, batetik gizarte komunikazioan eta interakzioan, eta bestetik pentsamenduaren eta jokabidearen malgutasuna zailtzen du, esan dezagun. Zer ez da? Ez da patologia bat. Ez dugu patologia bezala hartu behar, ez da gaiz bat. Ikasketa prozesu eta garapen personal batean, edo garapen personal hori gertatuko da baldintza jakin batzuetan. Baldintza horien multzoa izango litzake. Detekzioa azken urteetan asko handitu da, biderkatu egin da, eta, estatu mailako datuen arabera, inzidentzia da 1/2 tarteko inguru hortan. Beraz, gela ero normala izango litzake, ikasle bat edo 2 estadistikoki tokatzea, eragin horren pean legokeena. Ikasleen ezaugarri orokorrak, hasteko eta behin, espektroa oso zabala denez, ezaugarri horien intentsidadeak eragin handia du, eta beraz, egoera, esan dezagun, diversoa dela alde horretatik. Orokortasunen hitz egin da, esan litekena da, ikasle horiek hartu eman sozialerako zailtasunak dituztela, komunikazio ez berbalerako batez ere dute zailtasuna, espresioa, gestoa, keinuak, horiek ez dituzte behar bezala dekodifikatzen, helduen eta berdinekin interakzioen ere zailtasuna dute, eta sentipenak eta egoerak konpartitzeko ere zailtasun erantsi bat dute. Komunikazio zailtasunak ere badituzte, oinarrizko lengoaia uler dezakete, baina bigarren mailako esanaiarekin ez dute ondo dekodifikatzen, ironia, txisteak izan litezken horiek ez dituzte behar bezala harrapatzen, edo bestiok harrapatzen dituzten bezala harrapatzen, elkarrezketa bat jarraitzeko zailtasuna izan lezakete, eta lengoaia errepikakorra erabiltzeko joera dute. Era berean, joera edo portaera errepikakorrak eta interes mugatuak dituzte, bai joera errepikakorrak, bai fisikoan, bai gestuetan, bai mugimenduetan, eta interes edo jardun jakin batzuk oso interesekoa dituztenak eta horren bueltan ibiltzeko joera dute. Alterazio sensorial eta pertzeptiboa dituzte, hipersensibilitatea, hiposensibilitatea, eta nolabait erregulazio emozionala lortzeko zailtasunak izan dituzte, erreakzioak izateko, errezasuna, eta bar. Ikasle horien beharrak, orokorrean eta gero xeago azalduko dizkizudanak, hor ere, espektroa zabala denez, beharren esan dezagun intensidadea ere zabaldu egiten da, baina esan dezagun, identifikatuta daudela zeintzuk dian behar horiek. Lehen aipatutako ezaugarri horien arira, komunikazio ez berbalerako zailtasuna dute, eta hor azaltzen dira behar batzuk, espresioa, gestoak, keinuak, nola hitz egiten zaien persona horiei, ikasle horiei, heldu eta berdinekin interakzio modu hortan ere nola jokatzen dan, sentipen eta egoera konpartitzeko zailtasuna dute, beraz hor dakate beste behar gune bat, eta kurrikulunean, metodologian, ebaluazio moduotan, hor guzti hortan ere egokitzapen eta doikuntza batzuk egitea eskatzen du, baldintza eragin honen pean dauden ikasleen kasuan. Xeago esan da, komunikazio eta lormen beharren atalean, nolabait hizkuntza zuzena eta argia erabili behar da ikasle hori zuzentzeko garaian, ambigotasunik gabea, berai zalantzarik edo nahasmenik eragingo ez diona, informazioa modu grafikoan ematea lehenesten da, hobeto prozesatzen dutelako, irudiak, grafikoak, testua ez dan, grafismoa erresago prozesatzen dute,
Eta idazkera bera ere, modu simplifikatuan, edo bado idazkera modu bat, idazkera erreztu esaten dana, tarte handiguakin, eta nolabait bere aintzako irentx errazagoa dena. Giza harremanei dagokionez, hori oso puntu elementua da, oso garrantzitsua da, rolak argi eta egonkorrak izatea lehenesten da, bai talde lanetan, jardueratan, beraz paper jokatzen duten, nahazbenik ez eragiteko, dale eta gutxien, erantzun positiboak jasotzea, beren jardunaren ordainetan, edo beren parte hartzeak erantzun positiboak jasotzea, eta beren funtzionamendu erritmoak, eta beren lan egiteko erritmoak errespetatzea eta kontuen izatea. Behar sensorialen inguruan, arkitasunak, eta zaratak, eta ukimenak, eta sensibilide berezia dute, beraz horrekin horiek presente izatea gomendatzen da, eta aldala soinuk eta horiek eta ebitatzea, edo bintzat jakinan gainean egotea hori gertatuko dela, eta atxeden leku lasaiak ere izatea, estres egoerak datozenean, beren onera etortzeko eta lasaitzeko. Behar emozionala eta autoestimu indartzeko beharrare izaten dute, behar dute eguneroko bizitzan zailtasunen aurrera lagunduko dien erreferentzia, irakasle tutore, orientatzaile, irakasleak ere papere jogatu lezake, edo babes hori bilatu lezake irakaslearengan, eta nolabait bere autokontzeptu positiboa lantzea, eta bere indarguneak eta interes bereziak lehenestea ere oso garrantzitsuak da kasu honetan, horren araberako jokabideak bultzatuz beregan, eta lanak, eta eraginak, eta bar. Ikaskuntza beharrak ere baditu, ikasketa prozesua baldala lehen aipatutakoan arira, bisuala, grafikoa eta logiko sekuentziala izatea, ebaluazioak ere modu nolabait alternatiboan egitea beste modu batzuk ohikoak ez dianak, eta hezkuntza maila bakoitzean egokitzapenak fase transizio bakoitzean, derrigorrezko bigarren hezkuntza DBH iristean, batxilerrean, lanbide heziketan, jauzi bakoitzak eraginpean autismoen kasuan lanketa berezi bat eskatzen du ikasle hauengan. Praktika onak edo zuzenak zein liaken, inklusioa beti ere inklusioa bilatzeko, orokorren hitz egin da, lehenbiziko ardura izango litzake irakaslearen partetik formazio bat izatea, situazio hauek eta ikasle hauei gelan inklusio erabatekoa emateko, eta baliabideak identifikatuta, adituen gomendu aintzat hartuta, autismoaren elkarteen inguruko jarraibideak, helduleku asko daude, eta lehenbiziko izango litzake, horren konplexutasuna eta inzidentzia kontuan hartuta, formazio egokia jasotzea, irakasleok. Ikasle bakoitzaren behar eta gaitasun bereziak zehaz identifikatzea ere oso garrantzitsu jotzen da, ondoren horren araberakoa izango delako irakaslearen jarduna ikasle horrekiko, laguntza emozionala eskaintzea, akoso eskolarrekin lotutako egoerak aurre ikustea, egoera zaurgarrian daudelako, eta posibilitate hori kontemplatzea eta aldala ebitatzea, eta garapen personalean nolabaiteko laguntza orokor bat asignatzea. Horiek izango liake praktika on orokor bezala. Hori pixkat gehiago xehetuta, ikaslearen ikasketa prozesu osoa garrantzitsua da ondo egituratzea eta iparra markatzea, eskalonatzea eta berak horren berri izatea, egin behar duena, ikasle horrek egin behar duena aldez aurretik garbi jakitea eta azaltzea ikasleari, gako bisualekin eta jarraibideak emanez, nolabait berak interiorizatu egin behar du, egin beharreko pauso guztia horrek ez dakion kontrakotasunik sortu. Kurrikulunean egokitzapenak egitea tokatzen da askotan situazio honetan, bai egokitzapen metodologikoak, bere interesatara moldatu, ikasbideak eta landuko dituen gaiak, ikasketa bisuala lehenetsi, bere lana aitortu, azalpenetan ere moldaketak egitea tokatzen da, ikasgaiak ondo egituratu, aldez aurretik, adibideak bilatu, metaforak baliatzen dien momentutan metaforoiek zer dian esplikatu, hizkuntza zuzena baliatu, zuzena eta argia esan dezagun, konkretua, lanak egiterakoan, aldez aurretik oso garbi izan, zer noizko, ze modutan, nola jokatu, nolabait hori guztia barneratu dezan,
Eta, lehenetsi, idatzizkoaren aldean, ahozko aukera ere, ematea, hor erresago moldatzen diralako. Eta ebaluazio moduak ere, malgutu, eta, denboran eta beste margen batzuk eman, eta nolabait, edukiaren ebaluazioa lehenetsi, eta ez adirazkortasunarena, bere lanketa, edukiaren lanketa horretan antzemango dalako, eta adirazkortasun hortan zailtasun gehiago izango delako. Eta garrantzitsua jotzen da baita ikasleari oharrak eta ematerakoan smart enfokea edo deitzen zaion hori kontuen izatea, nolabait berak asimilatzeko moduan izatea. Eta puntu nagusiak izan litezke, garbi eta zehatz ematea oharrak, pauso bisualen bidez, ikasleak prozesu guztia barneratu alitzateko, zer eskatuko zaion eta zer egin beharko duen ikasketa prozesu guzti hori asumiretu alizateko, ikasleak ulertu egin behar du, prozesu hori guztia, eta berak horren jabe egin behar du, hori da horren noizko, nola, zer, egiturak eta guztia, ikasleak horren neurriko, ikasleari bere espektro horretan berak asumitzeko eta ulertzeko moduko neurriak eta ekintzak eta jardunak eskatu behar zaizkio, garrantzitsua da neurri horren kontzeptua. Era berean ikasleak garbi ikusi behar du zeregin horrek bere eguneroko bizitzan beharrezkoa dan zerbait soluzionatuko diola edo beharrezkoa dan zerbaitetan baliagarri izango zaiola, zerbait teorikoa eta perrekakoa izango. Eta garrantzitsua da baita prozesu guzti hau, nolabait berari azalpenak emango zizkion eta gidatuko dan momentu guzti hau, prozesu guzti hau, bera egoera esan dezagun, bare batean eta informazio hau asimilatzeko moduan dagoenean ematea aldarte honean alegia. Eta, inguruko elkartei dagokionez, eskolakin elkarlanean aritzen diren, edaritu litezkenak, nik beriztu sartu ditudana, batetik Gautena, da Gipuzkoako autismo elkarte bat, estatu mailakoarekin batera doana. Da, honek informazio zabala daka, webgunea dauka, gautena.org, hezkuntzan inzidentzia berezia egiten dute, eta pautak eta markatzen dituzte, formazioa eskaintzen dute, 1000 irakasletik gora pasai dira, berritze guneekin da batera egiten dute lan, eta hor esan ezagun bide zabal bat da, bide nagusia hau dela, autismoarekin hezkuntzan eta lan egiteko, eta gero estatu mailako beste asko ere badia, plena inklusioan, adibidez, autismoaren lanketa handi egiten duenak, bideoak, eta informazio oso aberatsa dakatena, formazioari begira, eta badira gehiago ere, baina nik uste ingurukoenak eta nagusienak hauek hau izan litezkela. Honekin bukatuko nuke, autismo espektroaren ikasleen formazio atal hori, eta bigarrengoan jatorria zerritarreko ikasleen inklusioan sartuko nitzake.